Gaurkoan, Donostiko kaleetara gerturatu gara, galdetzeko aldaketa klimatikoan inguruen. Aprobetxatuz, dekogun eguraldi desente honegaz. Nabari dozue oingo udan aldaketarik? Egualdiari dago kilonez. Bai. Bai, nabarmena izan da. Udara hontan ikaragarrizko beruen du. Bai, izan da luzea, temperatura oso altuak eta ez zuen jaisten inondik inoan. Gazteizetik etorri gara, eta hor Gasteizen, bero asko normalean ez da. Eta urte honetan bai, eta pizkatxo gaizki pasatu gu. Gutxi gora bera, zenbat bero bolada uste dozu euki deuzela uda honek? Bukatu da? Osea, hasi izan ezkioztiku da, nik usten dut, ekaina zereitekan temperaturak oso altuak izan diala, eta ez dakit momentu batean akaso jetxi da pixka bat, baina Donostian ikaragarria izan da. Nik ez dut inoiz ezagutu horren besteko beroikan. Bai, hala da. Bi gutxi gora bera, ez? Eta zeietan egon diren? Udan, ez dakit. Bat izen da, kainen da besti ustaien. Zuek bero bolada horreko beto eruteko zer egin dozue? Bakarrik ondartzara jun edo beste plan batzuk bai egin dozue? Etxin gelditzu edo danadalakoa, bero larrei espazetako dinot, A ber, eske egiten dut berdina beti, baina joan ondartzara eta pantanora eta horrela. Eta izoskiak hartzea. Bai, hori da. Ondartzara edo piztinetara jun, eta, irlara ere. Gabarroira jun, urazpilan sartu eta etxean gelditu. Etxean, guardi partean etxean sartu eta holako. Bai, inoiz baino gehiago. Aldaketa klimatikoan inguruen zer dakizue? Osa, txarra dela, hainbeste aldaketa egotea, guretzat, animalientzat eta denontzat en general, eta aldatu egin behar degula. Aldaketa klimatiko handize dauelez, zeuek zer hitzen dozue, norberak zer egin aldeu oneri aurre hitzeko? Nik usten dut, kontzientzia hartu behar dugula, batipat birziklatzeaz gain berrera biltzen eta ez horren beste konsumitzen. Iritzen zait, daukagula kultura bat, kapitalismoa bultatzen gaitula, erostea eta konsumitzea etengabe, eta usten dut, ez dakit, beste mentalidade batekin funtzionatzen hasi berdegula, eta daukagunakin, daukaguna baina askoz gutxigokin bizitzen ikasi berdeula, eta zabaldu behar dela pixka bat ikuspegi hori, ez? Konsumitzen dugu eta sortzen dugu ondakin pila bat etengabe, eta ez gara konturatzen ze ondori jauki ditzaken guzti horrek. Ez dakit benetan kontzientzia badaukagun, eta benetan larria da egoera. Zaila da, hortan ez ditu gea, orduan zaila da kontzientzia aldatzea, baina nik uste dut esfortzua behar dula. Kontsumitu berrien beste motatako planak begin aldire. Aldozu adibideren bat jarri? Ez dakit, adibidez, bizikleta askoz gehiago erabili, kotxeik ez, saiatu norbean kabuz mendira juten, edo, ez dakit, gasolinakin, edo ez dakit bedo, beste modu bateko oporrak egiten ikasi berdeula. Agian ez horren beste kanpo atea, eta danai gustatzen zaigu turismo egitea beste tokitan, baina igual beste kultura baten garatzen hasi berdeu, ez? Pixka bat gertu, saiatzen kontzientzia hartzen inguruarekin, inguruan konsumitzen, eta pixka bat kontutan hartzen inguruan ze eragin egiten dugun, ez? Bakarrikan konsumo aldetikan, baizik eta turismo aldetikan baita ere, ez? Bai. Zuk adibideren bat? Ni pixka bat, hirian gaudenez, joko nuke gehiago, naturgunetara, ez? Bertan ditugu hemen behintzat, Ulia, Urgul, Euskal Herria mi adibide ditugu naturan kontaktua goteko, eta nik uste dut hori bultzatu behar dugula. Horixe, zuek zer ingo zen duen?